Arratsaldean pilotazale zaituztegun guzti hori Bilboko Deportibo pilotalekutik. Aztelen arraro honen arratsaldean bi pilota partida eskaintzeko asmoa ekarri dugu. Bata palaz eta bestea zesta puntaz. Eta nahiko partidu bereziak dira biak ere. Estreinekoa oso berezia esan beharko genuke. Batetik Fusto arituko delako bera bakarrik kantxa hundi honetan, eta aurka izango ditu Urkijo eta Garma. Beraz, pilotari bat biren aurka, hori beti izaten da oso polita ikusleentzat, baina oso gogorra bakarrik aritu behar duen pilotariarentzat, eta batzuetan baita binaka aritu behar duten entzatere. Gero berriz, etorri berria da Daniatik bereikua, eta bereikuak Barrondorekin, Alberdi lehena eta Feliz izango ditu aurkari, baina lehen da bizi badugu ikusminik, gogorik jakiteko zer egin dezakeen Pablo Hernán Fustok, Urkijo eta Garmaren aurka. Javier Arcadazo, arratsaldeon. Arratsaldeon danoi. Kanpoan bero, baina hemen barruan giro ederra eta partidu berezia, oso berezia. Bai, hemen edartokaz, airakon duzinoa ez daunago partidu bi edarrak ikusteko, eta ikusiko, zer eskin duzuzkun partidu bizok, nik ustote Fusto bera peiako guedeko, ze hau nik esango nuke errebantxa moroa da, lehen irabazitzen, eurek justuen ez daite, tanto bastante justu junzan, da, zepa ez dan gaurko partiduen. Nik hasieratik, Javi, beti bat biren aurka ikusten dudanean, barrutik ateratzen zait, batekoak ez dauka irabazterik. Bai, hori horta da, ez da, asko jokatu bidabe, ero bestiei, partidu Stepani txarra ezin da esan ez da, baina gaurko maili irakusten duenak Fustok, salike irabazilikela, ez da, bikotiei, oin. Dano dakiu, haunke hirugarren mailakoek iguel izen bikote bizitati bat, bi asko diez batentzako. Izango ez dira ba? Hori Holanda, bai. Izango ez dira ba. Ez dakit ze diru soinu izango dugun hemen Bilboko Deportibo une honetan. Pentsatzen dut dirua bikotearen alde aterako dela. Lehen 1900 entzun dut, baina egia esan erreta hundirik gabe jarri gabe. Baina ala ere pentsatzen dut, bai. Dirua bikotearen alde egongo dela. Dirua parean urdin dago. Eta ikusiko dugu, Fustok ze joko ateratzen duen, gogoratu, Larrinagarekin batera txapeldun atera berri dela Gaubeka eta Galanen aurkako norgehiagokan. Eta partidua jarri da martxan. Gauza jakina, aurrean jarri da Justo, hortze erdian. Zazpi kuadro pare horretan jarriko da, eta hortik nahiko du pilotan aritu. Gogoratu gaur egun ikus daitekeen pilotaririk ikusgarriena dela, pala bat eskutan duela Argentinarra, baina lan txarra dauzka gaur. Bai, hor ikusten da, bikotiek, hoxe. Berake aleginen bideo behintzete eurrela ez ikendu ez da, Fustok, da ja sartuko litzeke partidu Garmen kontra bera, baina ez da erreza Urkijo horrien kentzen. Gauza asko egin behar ditu, sakeare kendu egin behar dio Urkijori, eta gero jokoan beti pilota gogorraztin du. Bestela jartzera zaiatzen bada pilota jarri oso zaila da. Bai, han eurretik berak pelotik kentzen jun bidau. Da gero beste gauza bat du Paliaz sakin eta dendoinak errestu bestiek itxitzen mutzue, haunke txarto jota, erondo jota, baina lauen ero iruen, jasin dozue ailega gara. Horretik da, bentaja handizedekin abikotiek. Kanpora edo barrura, bakarka ari denak, astindu egin behar du pilota. Bai, eta saki bekendu alba da. Urkijo ikendu inbitzu sakie, bera sartu diken jokuen Garmen kontra. Ostantzien, iserdi asko eta labiko dugu partidu nahi badu irabazi. 24 urteko porteñoa da. Gogorra da hori bai, baina ikusiko, Pablo Hernán Fusto,
urte eta 5 hilabete. Bilbo etorri zenetik, gero hilabete batzuek egin behar izan zituen berriro ere bere jaioterrian. Badakizue, papel kontuak eta izaten direla, baina urte betetxo bat da. Segidan hemen ari dena eta dudarik gabe da gehien igo den pilotaria. Eta horrekin lotuta esan Eusko Baske enpresak baduela asmorik Argentinatik beste pilotariren bat ekartzeko. Momentuz asmoa bakarrik da. Badira hor bi anai karagarri indartsua direnak. Villegas apellidoa abizena dutenak. Ez dakigu azkenean helduko diren Euskal Herrira ala ez, baina nik neuk ezagutzen ditut eta etortzen badira honek bezalaxe ikuskizun handia eman dezakete. Da hori bideo honek, Bai. Honek jokuaz izoteko hori bideo honen jon. Aldetu diot lehen, partida baino lehen. Zan diot, ezagutzen ditut hauek, Villegas anai bat pintzat, aurrean aritzen dena ezagutzen dut eta bar da. Zan dit, son más grandes que yo y le pegan más. Eta pentsa, bera mutil latza da hau, Eta pilota astintzen ere artista da. Baina ikusi egin behar, hau oso ondo moldatu da pala profesionalera. Haiek oraindik bideo hori egiteko daute. Egiteko moduri baldin badut. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Hemendik aurrera. 2-1. Garmaren sakea ondo jarritako izan da. Esker horma inguru horretan. Sakean aldetxo pixkat badu bakarka aritu behar duenak. Eta hori normala da. Hori ederki jarretako izan da ba. Erantzuna, hola Gotxea. Pilota gora. Nahiko inda berueteko, Sakea ez da txarra izan, baina ezkerrez eman diona ikaragarria. Bai, gero hori midaben nitako behintzet ez da hola neurrelari asko saki ondotaten dabinak. Eta hemen falta itutzo fustori saki apurtxoak. Zeran ez duen akostumbrute saki eta bertako enpresako partiduetan kostaikin jako gehitxu hau. Haunque honek entrenamentuen da iken dau, Eutxi egiten dio pixkat golpeari. Hor egiten du ondo aurrera joan eta pilota bilatu. Garma. Hori, Edarto. Ekartzerik izango duen. Hori ez da asko zobea. Hori ere gainen eta tanto. Hor sortea. Alde izan dute zailakoak eta bilbotarrak. Bilbotarra dela esaten dugu, nahiz eta bera Iñaki Garma Santanderren jaiotakoa den. Espaldik urtetan bintzat, Santutxu inguru horretan. Dabil. 3-2. Palia, ez lehen esan du moruen, koldo hau ikusten da. Sarriken pelota ez tozu jo ondo, baina frontizia aileetan bada, tantu eta hor. Garma Geraman, hor da eskerrez justo gainean utzi du. Eta horrein sortea berak izan du. Hori ez da nire ustez behintzat santo jotakoa izan. Eta pilota bera etorri zaio baina indarra hundirik gabe eta antxe getitu da aurrean. Luzatu du golpea. Bai, bote txarra. Honi none pelota barriz eta eus da berotu barik eta horretantu, olako tantu ikus. Hortxe dago, justo horrentzat arriskua. Hortxe dago, Argentinarrarentzat arriskurik haundiena. Sakearekin azmatzez badu, oso zaila izango da 35 iristea. Oso zaila. Bai, kantxa asko kubri du berak. Errestu, zarrekin ezin dozu jakin nora jungo dan, eurri ingatuko da, oin be, esango, gehatu ikelatzin ez da, baina ez da errezatzin gehatzi,
Hortik ja. Hortik, jakina. Urkijo gauera hundiak, nahiz eta horrendik ez duen tantoa bukatu. Eta berriro ere bai, ederki jarretako pilota Garmak. Bai. Eta lehen aipatu dut, Javier Arkarazo, hau partidu zaila dela, batipat fizikoki partidu zaila, bakarka aritu behar duenarentzat, baina ez da partidu erraza bikoteak erentzat ere. Galdu eskero ikaragarriak entzuteko modua, eta irabazi eskero, bueno, biren artean bati irabazten ez badiozu, horrelakoak entzun behar. Bai, irabazizkero normaltzat botaten da hori, baina galtzen muzu, hor gatzen zara ja, zeina dute, areke, zui irabazitzuien. Goiko txapara bidali du Iñaki Garmak, beraz, 4 eta 5. Da esango barriz, fustu modoko pelotari batek, sakia sasartetan bado berak, irabazilike partidu, baina... Bai, irabazilike, baina... Hortxe da. Ea bada sakearekin asmatzen duen. Urkijo zai. Orain erdira atera du. Garma gainera hor agindu behar du, justo, hor. Hormabikoa kanpora. Hankak ez dakit ez dutuzte behar den bezala tinko lurrean zituenik. Da gero, esan bida, hemen partidun ikusten da Urkijo ez da pelotari bat hortxe bilida ontxarte, Euskadiko kampionatu euroekin jokatzen, osea da, maila duen pelotari da Urkijo. Dudari gabe. Eta esperientzia nahikoa duena. Bai. Eta etzaio bat ere gustatuko bakarraren aurka galtzea. Pilotaria da, hor dago, dudari gabe, justo horentzat arriskurik handiena. Sake errestoan, eta Garmak ondo xamar ateratzen badu, eta pilota bostean harrapatzen badu Urkijok, bakarren bat utxe egingo du, baina normalean behintzat, tanto urdin izango da. Zazpieta lau. Justo, geraman. Gaiztoa zen ba. Ez du horrein gozatu. Urkijok. Justo. Hundi eman dio, baina gehiagik arrotu gabe, defentsa orain. Urkijo, baina pilota azkenean Garmari txapapera joan zaio. Gaiztoagoak ere eman hori ditu Garmak, baina beti datorrenean pilota indarra hundiarekin ere ez da ba. Hain pilota arraza izaten eta Javier Arkarazo, Fustok asko zaindu behar duena, partiduaren erritmo da. Bai. Hemen Fustonik ez da iguele bikotiek 4 euro 5 pelotas ojo, bi batak eta bestiek bera jo biduz danak, eta horretorrerik apurtxo bate partidutik bentajatxu ez da. Eta bilagunentzat pilotalekua hundia baldin bada, pentsa. Hor sarriken berabe kontroloen bida, eta nik esango nuke, sarriken pelote gatzera atosenak ezin duzuzunak eroen, geldi geratu, sarriken alnieketan egin alperri da pelotak erutie. Behin paseu eskero hor kontu zibili bideu, alperriko bierrak ez den. Justo. Markagailuan gogoratu. 5 eta 7. Hortik eta bideu. Bai, luze xamaratera bintzat ez. Hor zalantza izan du aurrera joan edo botera jarri. Pilotak nola egin duen, barrura, Barrura esan egin duen, da harin barrez, Pilotak egin du, ezkerron bat afronte zaikutu, gero botea, eta gero pixkanaka, barrurantz, era bat baztertu arte berriro ere. Begira, hor, ezkerron maikutu du, barrura, eta
Garmak jona izan duenerako, berriz ere ezker horma ikutua zuen. Justo, ez da iritsiko, eraman bai ordea, behartuta bote lasterrean, nahiz eta bere nahia haide jotzea zen. Bai, oin kentzen junda, pelotik kentzen junda Urkijorik, hor ikusi da, zelan kostaitzen jakon berari be. Berak partidu irabasteko horri bilibideu, beratzetik aurrera bilibideu, da bera joku den sartu ditela. Urkijo bera hortik espotzo parestan, beti eukungo dugu aukeratxo bat justok tantu amaitzeko. Zake luze egia, orain Garmak botek askarra egin dio, uste baino altuagoa, eta horrelakoetan egokien hori izaten da. Pilota behintzat gogorraztin du, frontizaren altuera aprobetxatuz, besterik ez bada ere, pasa egiteko, luze egia ateratzeko. Hori da, baztertu beharra daukana, gaurkoan Garmak. Darto ebinitzo barrez. Ez hemen bakarrik, Sakean ere bai. Hortxe. Ondo jotakoa. Azken unean ezker horma kutxu besterik ez duen, baina nahikoa. 9-6. Gainean da hori, Urkijo, orain justo horra egindu behar du. Mandio hundia. Erarki Garma hau errebote inguruan jarriko du seguruenik. Ez, txapa gainekoa. Botek askarra egin diolako uste dut, Bai, laburritzu, baina gero bertara bototzo, Beti jotzo ez ikusi dau. Bai. Pelota garbia ematen zuen, baina ez dakit ba. Ez du bote hain garbia egin. Bai, hone pelota gerdi jota datosenok ikusi jendiez geratu ingo dizenik. Hor ikusiko da zenan geratzen den. Baina asko gelditu da, Ba. Eskerra gerne ibiliren eta pilota txapagainean jarrita tanto lortu duen, pena galanta izango zukeen bestela. 7 eta 9. Agintzen ari dira urdinak, baina markagailuan ez da ba. Ez, bitantu hor daz. Partidu hasi bino ez da da ikusiko, a ber. Eskerrez Argentinarra. Eman ez pilotari. Horretxe du okurakoa berriz ere agintzeko. Garmak eramaterik ez. Da gero ikusten da, ikusten da fusto pelotari bat, aspaldien ez dute moruen ikusi, zelako goguaz jogazen dugu irabazteko, motiz honek. Hau Argentinarra da. Ba. Zentzu honenean, Zentzurik honenean. Hauek irabaztaileak dira. Bai, hone daruile barruen, baina... Eta zer, Javier, kantxara ateratakoan horrela atera behar da. Gogotxu, partidu irabaztera. Kalterik egin gabe inori, Bai. baina jendea gustora lagatzeko moduan. Ara, ez ere egin duen orain. Eta zakea barruan. Garma, ez da baederra. Da barruen. Barruan hori ere, hau bai, errebotean jartzeko modukoa da. Urkijo behartuta, eraman. Justo. Dira zarta dago. Ondo Garma. Berdinketaren bila dabil, Argentinarra momentuz. Eutxi egiten dio, bikote urdinak. Arroti barrura nahi zuen. Hau bai pilota ederra. Lehertu behar dute fusto horrein honetan. Ai, lantxarrak. Pablo Fustorentzat. Eta azkenean tanto urdin. Zema pelota dut zuzan Garmak eberak, Bai. Zanritien holago pelotazu ikustu zia tantu amaitutu dela, baina oingun ikusi da defensa ikusgarritzela Garma berak. Bai, Garmak hankageldian jokatzen duenean pilota oso gaiztuak eramaten badaki. Bai. Eskerrik esteko, baina eskumia ez defendu egiten da hor.
Da, ikusi da, tantuen astiro, buelti esan ekarren eurek hasi diez dominetan. Ba, gero jakina Fusto askoz gehiago nekatu da aurkariak baino. Daukin dauz, Fusto berak eukin aukerak errebotea botateko. Baina ez zo ondo jo, ez Javier, taipa. bakarrik ari zarenean ez da inerraza errebotera botatzea. Laugarren, bosgarren pilotaka baldin bada, ez da binaka pelota garbi bat jotzea bezala. Ez, ja, nekatu gehiago egizara, eta ibili bekantxan gehiago enbizara, ez zara pelotiana ipintzen hain ondo, eta hortik etorten diez, pelotiek gustora jo ez. Justo, ezkerrez indartxu, gorputzera zartu zaio erabat. Urkijori eta suerte asko egin efektu dugu, ikaragarri hartu du Gaxigotako pilota kanpora zijoala ematen zuen. Baina barrura egin du efektuaren ondorioz, efektuari esker. Begira, gorputzen zartutakoa ematen zuen, bueno, jungo da. Eta barruan egin du botea eta justo erdi ezustean harrapatu du pilotak da horrek. Hori bastatu egingo da, ez? Hainbeste, badakizue, Garmari pilota ahal dela behintzat ezkerrean, horman jarri behar zaiola. Ederra. Justo, denbora izan du pala eskuz aldatzeko, eta azkenean Garmak. Nik ez taipa, edartu egin dago, eso, zer pasutxako? Bai, zerbait arraroa pasatu zaio, bai. Bai, ero laban egin dago, baina pelota erraza egin dago joteko. Hanka bat aidean zuela, zaiatu da jotzen, eta ez dakitua, zerreitik. Egira, pelota garbi-garbia zen, itxuraz. Eta hor, zerbait arraro egin du. Hamaika gauza gertatzen da kantxa barruan, eta horietako bat ikusi berri duguna. Bederatzi eta hamaika, hori gainean da, eta hori oso batzean. Edarki, Fusto. Az ezker duen pilotari honek. Az ezker duen, baina oraingoan ez du sorterik izan. Bi eskerkada jo ditu markoan sartzeko modukoak. Ikusgarrizek, baina hor ikusiko barritu suertia zer dan, Hori da pilotari gustora eman. Gero ordea. Erun egin deu, buena da egin deu. Bai. Da, txapagan injo eskero tantu da. Eta morru ikaragarria hartu du. Buenos Aireseko pilotariak. Ondo Garma buruz lehen pasatu nahirik Argentinarrari. Eta ez hain ondo Urkijo pilota goiko koltsoira. Bidali baitu. Ez di ez eurepe, urdine besta eskapetan, kostaitzen jaki eurei, Eta esan daiteke azken biru tantotan sorte de xente izan dutela. Bai, oin arte behintzet euro ekin da suerte gehien, Bai, ni uste dut baiet, Bai. Baina, sortea ere... Horre, onbi da. Bai. Ganin, onbi da. Da bota, onbi da ara gutxeko. 10 eta 12. Zake orain goxo atera du. Hor da Fusto. Ederra pilotaka da. Ondo Garma. Defensa ondo egin da. Bere burua lurrera botata. Edartu egin, Justo. Garma lanean. Hori da lenda biziko helburua. Eta azkenean, baina zera amore eman behar. Zelako edartu topo du peloti aire, Botera itxibarik, iru pausuek aurrera indeuz atzera inbarik. Eruditzen zait lehen, Javi, pilotaka zei bat joditu behintzat tantu batean, eta Garmak denak ekarri dizkio, berrez botera jarri, berrez ere, esfortzu handia egin du, eta honek oso garbi daukala, hemen aldela bi pilotaka datan lortu behar duela tantoa, bestela... Bai. Asko neka daitekela, eta pausu aurrera eman,
Bai. Pelota cada hundia jo eta egin edo galdu bukatu. Hori, hauke 3-4 pelotazo gehitxu berak joten baduz be, behintzet joditzezela eseitik aurrera. Hor da bilen hartin ondo da bil. 11 eta 12. Igertzen da. Sakia egiteko ditura hundirik ez daukala. Olago pelotazo ikusitxe, gero sakia esesteko... Horri utzi. Hori ezin daia. Igerri egin dio, txuraz, Urkijok. Pilota zabaldu egingo zuela. Hor. Eta zabal aldean jarrita erki gozatu du. Ama 3 eta 11. Alde txikia, baina urdinen aldekoa. 35 da partidua. Berriz ere zabaldetik orengoan pasatu ezin. Eta gora azkenean, Urkijok. Baina hemen ikusiko zelako pelotirun duen Fustok, Bai, botela azterrean eskerraz, bai. Da indarra zetorri hori pelotioi, Da zelan geratu izan hor eskumuturraz. Eskumuturrarekin eta hankakin ere bai, Javier. Bai, hor ikusiko da. Pilotakada hori hor hankatan behar da indarra handia. Ja, peloti paseute joda hoia, Bai. Da indarra emon horrein. Lortuko aldu berdinketa. Aizter jakingo dugu ba. Gainean eta tanto. 14 eta 12. Sorteri gabe dabil. Pablo Hernán Fusto. Hor, aidea ondo getu dio Urkijori. Gaixi jodu pilota garmak. Baina, gainean. Ez dugu, berdinketari momentuz. Hori ere gaiztoa, pilotak lehen da bizi, lurra jodu, eta gero joan da frontizera. Hau, ez da jokaldia askotan ikusten dena, baina hor, Fustok jo duenean, lehen da bizi lurrera joan da pilota, hor. Eta gero frontizera. Dirua doblean, bikotearen alde. Hori berriz kanpora. Pentsu da hori, barru edo hila pentsu du berak, Hor, ez dakit, barkamena bezala eskatu dio, Fustok. Ez hori gure itxiparestan, abera, untxeko zeko, baina... Josu Urkijori. Hor, ez dugu, Ester. Berezi eta arrarorik ikusi. Pilotak botean nun egin duen, bai. Hori garbi ikusi dugu. Kanpoan. Hamairu eta 15. Hau duzu, errepikaturik. Urkijoren azken pilotak da hori. Eta noizean behin, Fustok hori egin behar du. Tartitxo bat hartu, luzeegia izan gabe, baina gorputza bere honera karri. Baina peloti ikanbizio hori ondo dugu ez da peloti ikanbizetie, baina bera ibe kosta ingo jako gehitxu, Ze pelota barretxeak beti moteltxu goten da, eta sakiaz ondoz pasabiz, Sakiak entzia beti zailagoa da, eta... Hori da. Kontu zibilibido hor berape. Aunque sakien kentu ezipe errastu dube, beti etorriko da lasaitxu, ez da? Bai, denbora gehiago mango dio, baina... Honek behar du orain, bera bakarrik mugitzen duen pilota, ez da? Bai, hainbeste, partidu baten hainbeste pega ikusten diez, Zerren bidan hauen bio pelota barrezi ondo, baina neutzako ez da ona, eta horre danok ikusi bidiez. Dudarik ez. Egun batean esan zidan, zagun batek. Behin pentsatu alduzue, pilota partidu batean zenbat jokaldi egin daitezke.
bi horma edo hiru horma edo dauden elemento gutxiagokin. Zenbat jokaldi egin dute. Hasi egiten jokaldia kontatzen, eta gelditu egin berri zen genuen, hainbeste daude. Hainbeste gauza gertatzen dira partidu batean. Horlako gauza ederrak batzuetan gainera. Haze, eskarka da horrein ere Justok. Eta azkena pilota kanpora joan zaio, bota egin du Frontizak pilota hori. 16-13. Lan erditara iristear Urkijo eta Garma. 13 da. Pauloran Justo. Iñaki Garma. Atzera indartxu Argentinarrak. Eta gero txapapera. Gogu asemozo baina. Bai. 17-13. Jarri du batzean pilota lehen da bizi, gero pilota garbia zuen. Nahiz zuen egiteko. Bai, tanto egiten juta, horma bese botozoz, klaro, baina horre helduen bida apurtxo bat tantu hareño. Orain ere barruti barrura pilota, Garma geutxi. Orkijo ez da ditxiko. Garma bai. Behan da bitite pilota, orain honetan. Arruti barrura berriz ere. Garma, hori ere balekoa. Hau ez da asko zobea. Darto. Ondo Urkijo. Hau egiten badute urdinek, ez? Kontuz. Oraingoan ere aukerak izan ditu ba. Justok, baina defentsa lanean oso ondo ari dira Urkijo eta Garma. Eta kosta egiten zaio Argentinarrari tanto bukatzea. Bai, eta danera onbiozu, hemen tantun behikusiu, peloti sarriken Garman peloti, juten da bebebetik, eta karo, han eurri ingatzen bada, zindozu hor saspinen sortzien egon, ze peloti jauzitek egatzen da eurrien. Kontuz. A ver, pare bat tanto txoikin muskuz da barrido. Horretan asmatu behar du Justok. Zerrera joan, zinta aldatu, paldari, erretxina eman, arnaza ekarri. Berriz ere erritmo normalera, eta lanean segi. Amalo eta Mazazpi. Pilota hori barruan. Haide hartu dala ere. Justok. Azkenean gora. Hori gora. Bai, aneurretik ebintzete jokuen sartzen da nien justo berap aukeratxu gaukoz, tantu egan baitzeko. Eta nahiz eta urdinak ia 1 euro aurtik diren, Justok irabaz dezake partidu hau. Zaila du, oso zaila du. Baina hor dago. Ez da bilain urruti. Esan nahi dute ondo jarretako partidua dela. Botea barruan egin du. Ez zo itziken, Bera ibetzo itziken jokuen sartzen. Horain txaukerakoa. Urkijok. Haze. Zartu horrengo nire atzetik aurrera etorri eta... Baina hori ez da asko falta izen goizen. Txapein goizen jotean, da betxu zago tantu izen dan. Besti atzera eta horre zabalera eta barru eta danin ibilida fusto. Botako zuen horrengo maldizio hundiren bat. Argentinarrez beste girik ez bada. Bai.
lau gutxienez gogoan ditudanak iez egindakoak tanto, eta bere keinua garbia da. Bat bintza lortu dut, zorte pixkatekin. Bai, eske, kendizuzarek laurek, apurtxoa goratxu jo, eta esku-eskuen garmak eukun gabezena, ero fusto. Da berak bukatu garretantuek, beste partidu bat azgabiz. Hori hortan ezi da. Bueno, Javier, horrengoan bai berdinketa edo... Oinarte da bile morun sakiaz ibiltzen badaz, ez du ikusi Urkijo sakin asko sartu danik, Ez. Oinarte behintzete bastante ondo dabil. Eta partidu honeta badoie, urduritasunez hartu lezakie eure ibe, Ara. Hori da penagarri, hori. Hori bai dela penagarria. Sakea ez da txukun-txukuna izan. Sakearen errestoa ere ez, baina okerrena bote izan da. Eskuzko pilotak baina bote txikiago egin du. Bai, kuadro bat osue, geratu da pelotie. Amasi eta 18. Hori, txapapera. 19 eta 16 eta 3 aldiz behintzat izan du aukera partidua berdintzeko justok. Garrantzitsu izaten da. Horrelako lehia berezietan txinez berdintzea eta animo Bai, gartzea. eta barrio partiduen, amintxena partiduen da, ber. Garma. Justok horrelakoetan egin jo duenez ezkerrez. Eta Garmak zabaletik. Ez da holan pelota asko utzeinek Garmak emetik, Bastante defensa, beren partidu politio da jogatzen Garma. Baina hoin guen nik izango nuke, hoxe. Hain erraz ikusi dau. Eta barrido suabe, haintxe aurrera botaten junda hori. Euruetera, baina ez du. Pilota hori suabe eman da, ez dago ezerre. Horre retxin emango dio, halari. Bai, eta barrio pelotik ambizien bidau, Zan ere, pilotarekin ere gauz asko daude esateko, Pilota biziegi ateratzen badu, Urkijo gaide hartutako guztiak edo ia denak tanto bihurtuko dizkio. Nahiago du pilota kada desente jo, bera baita iruretan indartsuena. Baina pilota moltelegi atera eta ere zaila da, Garmari arazo hundiak sortzea. Baina berak partidu irabazteko hori bidauz. Beti izaten du moruen, zuk kontra gehiuei pelota txarra zein da, eta arabitzet, hauke neuke sufridungo gehiuak. Baina hortik erun bido berak partidua. Hala ematen du. Behin Saki esartzen badago lauti izazpire hor. Politxo. Gainean eta tanto. Hori ezin da. Jani jotu da, hori honetan. Bosgarrena badute, urdinek normala da. Hori esate baterako, zen hain justu ere Urkiko egin nahi zuena. Horrengoan ez da gaixi jotako pilota izan edo, ez. Gorputzera sartu zaio, eta aurrean utzi nahi izan du, eta utzi du, goxo. Baina esaten du moruen, horre pelotik apurtxoak horatxu juen, da torrelik ez esku-eskure. Bai. Iguel torrelik, baina antxe gauzi da. Eta horrein berak, ezbira. Bera itxako sartu, zango dau. 21 eta 17, berriz ere tartea zabaldu egin dute. Zailakoak eta bilbotarrak. Garma. Gainean da hori ere. Eta zorte ikaragarri. Bai, gaurre. Gaurre ez da besango, suertik ez da bine aukinik, Zeia nik esango nauke... Zei, behintzat bai, niko guan ditu danak. Gitxu, jungo diez, baina pelota errezak izen bizinak. Bai, begira, hori ere garbia. Baina hor, momentu horretan, zerbait jodu. Koskaren bat edo. Ederra. Botatako baltzen, horrein ikusiko dugu botatako bazen. Normalean, garbi esango genuke ezetz, baina
Batek botako Erne. lauke honek. Bai, Bota bai, like. bai, bai, a ver. Ea. Ba, nik esango nuke bota itzela, Bai. Bota, itzo. Kontuz, hauek pala motzean da paletaz larruzko pelotarekin asko jokatutakoak dira. Zu, baina eta... nun zabaldu ditzon, Bai, karagarri zabaldu du. Zakea luze be, bine ez luze egi. Garbaka hundia eman dio, hotel azterrean fusto, gogoratu markagailuan lautanturen aldea dela, 18 eta 22. Eta hori... Hori esan dau, berape bat. Hori ez egin dago Bat, izan. a ber, baina emon beberu zeitzo, Bai, txapagainan mozutako dago. Zango zen, baina hain ondo ateratzea ere. Eta horrek ere ez du, bote hondirik egin ba. 19 eta 22. Beste pare bat lortzen baditu, artekari guztiak dantzan jarriko ditu honek. Barruen. Barruan justu hori ere. Eta hori, justu ez, garbi kanpoan. Eta nahi, hemen iguel pasaulitik, horta eta tengutzo, lehen barru esartu dizenakoin kanpora urteliki, Da horre bakizu, zegak hartu duen koldo? Bai. Partiduen harrimetan azizkero, eta partidu aurrera, hemen nervizio pasitein diez. Kantxan larri eta kantxatik kanpora agarre matzuk ere bai. Horain urkio jogestu hartu, maten zuen pilota egokia zuela. Justo, ora! Larrei. Sartu jako eta hortik ondo joten dugu, baina... Eta, tanto lortu bezain pronto, urdinek euren pelota atera dute. Hiru tanturen aldea. 20 eta 23. Justok bebean. Gora. Eta karmak gora. Gustora emozo inguen, baina... Bai, indartxu bai eman dio, baina... Zeru bedara... Iez egin dio. Bai, da gero karma berape badaki, horre pelotok ondo datoz berentzako, badaki inorresten kontra egoikatzien. Horixe. Hemen bitzo. Hogeita bat eta 23. Justo eskerrez, gora. Zalantza egin du. Bai. Zalantza izan du. Nik uste dute berak pentsa dugu hobetu txukungo da, baina pelotik jeusintxako beruz. Bai, jetxe egin da pilota, bai. Bai, gero ja berandu izin da. Pilotak fronti zaikutu duenean behera egin du. Da barrura. Horrik usi da moruen, Barruru zein dau. 24 eta 21. Gertu dabil, justo, baina ez berak nahi bezain gertu. Ezkerrez. Eta erdian da. Hori ere gainean daba. Eta Urkijok aukera garbia dauka tanto bukatzeko. Oraindik ez. Ederra eskarka da hori. Zelako eskarkarie motz. Eta hemengo ikusleak txaloka jartzeko asko behar da eta honek merezi zuen ba. Begira, Ze postura. Gero, botea barruan egin du, justuan zera hori ere. Eta 22. Eta hortxe, parti guzti hortxe da bie, Bi tantura egonda, dozen ardi bat aldiz bai. Eta tantu bakarre batera ere bai, baina... Honetaz eta magara, hoeta malaute, hoeta amabi, a ber. Bai, zaila izango da, martxa honi ustea potxe egin gabe. Baina, momentuan hor da, eta hor da bilen bitartean berak badaki aukerarik baduela, 35 iristeko.
Eta ikusleak pasatzeko da. Harriturik egongo direla pilotari honek daraman bilakaerarekin. Justo. Saque darra. Ezkerrez, eraman. Ez dezala behintzat Urkijo jo. Aira. Betxu zago bote indero. Orain bai duela, errebotera botatzeko modukoa. Eta agora. Goiko txapara. Pilotak adaundia. Gozatua, baina. Goiko txapara joan zaio. Txapa ikut. Azeneko momentu jotza hortxe. Gainean da Garmanen pilotaka da. Eta Fustorena... Hori Garma jodoen pelota zu ikusgarri zen da, Harin etorretxako justu ibera ibe, 26 eta 22. Lautanturen aldea. Garma. Prest da. Sakea egiteko. Sakea da. Barruen. 27 eta 22 eta... Lehengo saki pentsotala kentu zena, Krusotzu antxe bertan. Bai. Da lehengo saki eta horretxik ikusiko aberre bera amorrotxua zein da hor. Dena den beste 2-3 behintzat jarri dizkio ondo esker horman. Justo. Horrelako batzu behar ditu. Baina, nire iritzien bintzat, Javier Arkarazo alderik handiena sakean dago. Justo ez da sakatzailea, ez duelako horretako aukerarik, eta biren aurka irabazteko sakearekin ere asko egin behar da, eta nire ustez ez da ari, hainbeste egiten. Ez. Gainontzean bai, gainontzean. Da nik esango nuke hori guelekin bida apurtxoa getxo, Bir irabazteko sake hon bat. Bai. Behintzaz gero pilotaka da on xamarra etor dadila. Bai, zeuk hortik mineiten hasi, aunque gero eguel eskumatxarra ero eskarra inbesteko ustekezu, baina dominetan hasi handik. Garma. Ez da ederra hori ere. Hori pelota zuizela, izan da. Hanketan jarri dio eta nik uste justo nekatzen hasi dela. Gero sorte ezak ere nekea ekartzen du. Eta gero betxo suabe, arte pintzen peloti, Hori peloti ya efektu ez da tarra, indarra ez da hanketara. Osea que kontra jularri da hori. Ondo Garma. Oso ondo eta dotore justo. Hori tanto izelitik. Hori baitxarra. Eta hor justo keskarrez joduen pilotaka da. Gaineko ura. Ez dira hundikoa. Begira. Txaba gainean. Gero Urkijok haundixiagoa emateko modukoa zuen. Eta behartuta, pilota lekurik txarrenean jarri dio. Bilbotarrari, Buenos Aireseko aurrelariak. Justo. Ez du partidua galdutzat eman nahi. Hori tanto. Gora! Neko arrisku hartu du Garmak. Bai, baina fustoen peloti erunen bida, Hemen kuadro amarrien goitxik zelan erun duen, Begira horre. Hankak aiden dituela. Ezker hor maikutu.
gero bote egin duenean pilotak ohikoa da denez kanporantza egin du. Hala ere Ausart Garma, baina gora joan zaio ba. 25 eta 28. Eta kontuz. Bote txarra itzo. Laiztera eskatuko dio barkamena, gustot. Ez? Serio eta beltzgarri da. Bai, eso esango zen igual. Bai, esango zion. Emetik ez du, Baina peloti aurrera zeitzo, Ezin kontrolo gero. Da, erresa da, honek eskuetan pegamentu bilin da, Eta sarriken peloti botin juten zari, esposu ondo boti iken. Bai, askotan eskuko erretxin hori pilotara pasatzen da, eta ondo justo, bizi, baina orain ere urdina dira, egintari. Edarra tanto. Edarra benetan. Bai horixe. 26 eta 29. Ez ikusten da, suerte pikin bat gehitxu egin dabe urdinek, baina ez da biz partidu hain errez irabazten eurek. Ez. Kontra ez jugo horra deki urdinek. Bai horixe, begira horrere, ze pilota eraman duen. Lana gogotik egin behar, bikoteak ere, 35 iristeko. 26 eta 29. Eta etxi ez duenaren seinale, justo berriz ere ordela. Pala behar den bezala jartzen. Hor da Pablo Justo. Goxo atea du, Ousakiona. Eta Garmak aspira. Erne oraindik, Javier, Erne. Oraindik hemen. Barrio bitanture gatu da. Bai. Da lehen esan du, Partidu bitantu lehengotan eroin ez da berdin, Nola izango da. Hemen Garma iberai saki kendu da kentzen muzu eta berana da torpelotie. Ondo jobi dau, barrido kentzeko fustori, Ze badaki zer datorren. Partidu aurretik aldakeletan izan gara, eta partidu aurretik ere adar jotze faltarik ez zegoen hor, Javier, eta iskuro batean bakarra bidie irazten badie, ez da giro izango. Urkijo, horreman egingo dio, Argentinarrak. Dara, itantu da. Bai eman ere. Bai, Urkijo bera ezin du sartu joku ingustora, Ez. Ezin deus, kendu itutzo eta... Abiadura ematen dio pilotari. Fustok eta di pilota txarra. Hala ere hor geixo egiterik bazuela ematen zuen. Bai, baina handik... nik esango Urkijo ondan lekutik beren posturiaz ez da erreza sortzen beratzen pelotik entzile goitik. Eta horrek hortik erun itutzo da harto. Ba, emon. Eta atzean garri berriz. Oin, bebeti jote mutzo bai, horre ja bentaja hontitzeko Urkijok eta badaki, baina erdi albotik eta datorren nien. Horengoen bai berdinketa. A ber, ba. Ze iristen diozue. Ea. Justo. Arruti barri pilota. Hor dau. Goiko txapara. Berdinketa. 29. Da animo ez bakizu zelan dauen ez da fusto. Bai. Honik ez da demorzetan ez eukingo dago, nekatutongo da, baina aukera netxako ikertzen. Hogeita bederatzina. Larri dira hemen. Apostu zaleak. Oin beste pare bat antu hartzen badoz gorrik, aber sekantoko da bien. Se diru botata handamen.
Gora. Gora, ez, barruan. Oba, hori, zikeran beste aukera batek ezu nien etateko, baina saso baten zazikin gora doila, Hala ematen zuen, bai. Hola, nesan dugu, gora. Begiran unikutu den pilotak. Hortxe. Bai, hemen atzin da, zelako dartu entzuten kruza eta, Bai. Erresa da moruen, oin? Bai. Ladarto. Hori ere zake bolitza da. Justok. Oiko. Zabaira. Bai, horrek nik ustote utzin debeia asko torri bizindu Zabalera. Eta Zabalera etorri, eruin duen indarraz, da kontrol hau. Horrek usik utzu, eskapo bitzu Zabalera. Gainera pilotak kanpora zijoan. Bizkanaka. Da, oine, garbantzako, Garmak emango lioke zakea gustora, justo hori. Baina, Garma berak atera behar du. Arki atera du. Erantzuna ere, pare xamarrako izan da. Justo. Orain Zabal aldera. Eta... Txartu, bizizu bera ibe. Eskatu egin dio Garmak. Bai, baina igual pentsoko ben pelota txarra dala berentzako. Osea, hori be Zabalera junda apurtxo bat, Begira pilota. Bai, hankak betxartu, ginduz ja urkijo berape, peloti ondo joteko. Azek trikitraka da bilen. Apostolaien inguru horretan. Normala da, giro oso garbi egonda. Partidua bera ere, bai. Urdinen alde, baina 30 nadira, 35 Indartxu justo. Orain eskerrez hartu behar, eskerrez era hundia eman dio. Da, emon hitzu, Emon hitzu okertu dio. Eskumuturra okertu dio. Okertu hitzu urkijo, eskumuturra hor. 31 eta 30. Aber, barrio ikusteko aukera idekun, hor juten da, jundaia, emoten, harto emotzo. Nekea gehiagi pila ez dadin, orain Fustok 2 pilotakada, 3 pilotakada behar ditut antu bagoitzen. Eta lehen aipatutakoa, honek duen irabazteko gozea, garbi ikusi da egindako keinuen. 31 eta 30. Garma, Geraman, hor da. Justo. Garma. Botx, Zamar gelditu zaio. Ern efektuari. Da, kanpo da. Baina efektu den dugu, Bai. Zeitzi batzen gaur nion gehiago zabaltzen junda hori piloti. Asti junda zabaltzen. 32 eta 30. Edarki ikusi da, begira, ze politia irudi hau, Eskumuturrarekin. Nola zabaldu arazi duen pilota. Gero, zabaltzen jundaia. Egin du pilotak. Bai. Hor ikusi da zelako edarto, pentsetu eskuen dekola, baina geute zabalero, eskapo, itzo pelotiek. Da, oin zein da urduri hemen, Koldo? Ni ez gehi hau, gu eskazamen, baina... Gu gustora gaude, ikusten ari garen partiduarekin. Horre jokatzen da binak eta nik ustote urduinek egin eurek. Bai. Badakite... Larri da bitzala. Orantxe hartu nahi, tartetxo bat Fustok. Azken tantua jokatzeko. Eta geroteko Fusto berak, tantu egaldu, gero bera badaki, oin Saki neurik endu biztezu. Bai, hori. Saki kendu biztezu. Da ondo horrepe, Garma ipinuko zaburtxo bat, Zabaldutakoa. Lantxarrak. Hori peloti, eta txarto ipini. Ara. Hori joven bida, Arek edun duen peloti, eta gero zelako,
Azkeneko kolpe hau baino, kasi kobea izan da aurrekoa. Aurreku egoitxe jotzen da hor. Ikusteri badugun. Behitu Eta hor. goi-goitik, pasatutako pelota, eta eskumuntu harrarekin. Berriz ere. Da hor, garma geharto jotzo, Da Bai, betxo zela indartsu. amorrua esaten duen hor. Bai, ja garma ditzen mun denpora ipe, pali altzetako. Horri ikusiko da, denpora ipetzen mun, Gero ez ja. dakit garmak ezote duen pentsatu Urkijo hartuko zuela. Urkiko urruntxotik pasutzota, agur. 33 eta 30. Justo, hau lortzen badu, garaipena bertan izango du. Hori ere eraman eskerrez. Hau ez da hobea. Hori ere eraman ordea. Horri. Eta azkenea pilota zarera. Baina zerako amorrua zen mozo. Ze pilotaka da. Sorta ederra ikusten ari garen. Horri ikusiko zelako dartu muzun, Hor, eta Bote asgarrien, opte lasterrean pilota BB-an. Ja, benape, Eta gero luzatu da. Baina zabaldu inda hori peloti, bera. Benape pentsa da hobetu txukungo dela, baina ez dugu inez. Orain Garmarentza da hemen ardura. Zelan kentu sakie. Txapara! 32 eta 33. Eta pilota lekua. Lehen esan du, eta mabi, ailegetan badiz, da betu, zelan gertu den partidua. Hor bebetik, ja. Bakarren bati, Larre, bera, jusitxako. veterano hauetakoren bati bilotzeko amaten ez badio, partidua dagoen bezala. Ikustezagun, honek asko balio duta. Barrura, Eskarrek hor mati txarto. Ondo. Erne, gainean da hori ere, eta tanto. Arriskatu indu, ez tegukin beste gusarik, haidira ez tailetan izin da, betu, hor zelako edartu mututzen. Hotel azarrin, zelako edartu mututzen. Baina gero, karo, jundan moruen barrez hori, hor peloti bajatu zelan egin dan, Bai, asko jetxi da. Bai. Hor arriskatu beharra izan du, nola bait kolpea bota. Da bota bondo, Asmatu egin du. Galtzeko modukoa ematen zuen arren. Hori ez izin da eruen. 34 eta 32. Ze partidu politia ikusten ari garen. Eta fusto indartzu, Bai. Momentu txarrak ere pasatu ditu, Bai, baina segi egin du. Eta, ez dakit, 35 garren hori, presiatu hori lortuko duen, baina partidu ondilako esango duela, dut, fisikotik eta ondo preparauta, Bai. Eta magostera aguntuen bida, hau ibili da moruen. Zakea zabaldutakoa. Horra ere eskerrez, baina pilota gora joan zaio. Pilota gora joan zaio, 33 eta 34, ez du asmatu zakean. Eta pentsako hor orain. Justo. Da garmak oin zelan eta abitzen ningoni. Auskalo zer egingo duen. Ez ditzen sartu. Ero behintze sartzen bada, txarto sartu ditela. Justo nahiko du pelotaka da bakar batean partidua bukatu. Garmaren zakea. Justo indartxu. Da hori tantu da. 34. Hori tantu da. Eman egin dio Urkijok. Oingoena sartu du Urkijok. Eta honek balio du. Hainbeste lan egin eta gero. Honek balio du. 34. Oso, ez dakit nola esan, gogorra litzateke fustokan beste jokatu eta gero partidua galtzea, baina Hortxe da. hortxe dago partidua. Eta orain jakina artekariek partidua galdu egin dute, egin beharreko apustuak egin arte, eta nire ustez hau fustorentzat ona da. Ona da, erabat errekuperatzeko moduan delako, hemen pasatuko den minutu erdi honetan, Bai. eta fustok orain alduela behintzat, zirtzart bukatu behar du partidua. Bai, da askotan esaten du,
Saki edekona bentaji edeko, kontu zoin. Bentaji, Niretzat orain ez. Orain hemen aneurrien errestu egiten demoren, eta badaki, restu benbitzen da, ez? Espozo restan, tantu bukatuko da. Behintze barrure badoie. Baina... Han, kendu bida. 34. Eta askok, edo bakarren batzu behintzat gu ezela pentsatzen dute. 34 eta Sakaren kontra dirua. Bai, hemen bai. Hor da Prest, Garma, hor da Justo, Erne, Urkijo ere. Eta hause partiduko azken tantoa. Sake laburra, Justo gondia eman dio, Garma, kanpora! Garma, kanpora eta garaipena. Baina zelako gustora motzo, Fusto berape. Pablo Hernán Fustorentzat, joko haundia, eskaini eta gero oso partidu boleia ikusi dugu. Eta azkenean, detailetxo batek erabaki du, eta hausi izan da detailetxoa. Zeran sartzen da Saki, da Saki ona izin da, Bebetik. Bai, baina eskerrez ondo erantzun dio. Kendu itzurki jori. Eta indartxu jo duen pilota Garmari. Kontrakantxara joan zaio beraz 35 eta 34 garaipena Fustorentzat. Eta gozamen ederra guretzat partidu ederra ikusi dugulako.